Euskal Herria Bilduren legebiltzarkide batekin, Iker Casanova, egunon ongi etorri Euskal Telebistara. Bakarrik, mai politikoak dagoeneko Bizkaiko aldu nagusi gai ere izendatu zaitu, orain oinarri berretsi beharko duten kontua da, baina horretan ere laster buru belarri ikusiko zaitugu. Gaira etorritan, nik esaten nuen, ez? Gazte independentistak, ezkerreko gazte independentistak zatitutari gara ikusten Donosteko adibide dago, baina Lazkaon ikusi dugu, Gasteizen ere gertatu da, hainbat herritan gertatzen ari da, Ernaiko eta Gazte koordinadura sozialistako kideen artean. Esaten dute, sortu, zuen alderdia, intoxikazio kanpaina bat egiten ari da GKS-ren aurka. Zuek nola ikusten duzu hori? Bueno, guk lehenengo eta behin esan behar dugu esker soberanistaren gazteak ez daudela banatuta. Hemen herri hontan, eta edozein gizarte konplexua, anistasun ideologikoa badago, eta esker soberanistatik kanpo badaude antolatuta, erakunde batzuetan eta besteetan antolatu nahi duten gazteak. Beraz ez da barne liskar bat, eta ez da egiturari dagokionez ez ideologikoki pertsona hauek eta mugimendu hauek ez daude esker soberanistaren barruan, eskubide osoarekin, baina kanpo daude. Eta beste aldetik esan behar dugu, guk errespetatzen dugula anistasun ideologiko eta organizatibo hori, dudari gabe, baina ikusten ari gara penaz nola egun hauetan desadostasun ideologikotik haratago muga batzuk gainditu direla eta jarrera oldarkorrak eta kasu batzuetan baita ere bortitzak erakutsi dituztela. Beraz, zentsu horretan partekatzen dugu Donostiko Alde Zaharreko beste eragile batzuk, ez zoik esker soberanistakoak, esker abertzalekoak, baizik eta auzo elkarte ezberdinek adierazi duten kezka, horrelako portaerak ez dutelako tokirik gure gizartean, mingarria direlako eta deialdia egiten dugu, edo bat egiten dugu egindako deialdiarekin, dauden desadostasunak bide elkarrizketaren bidez eta bide baketxoetatik konpontzeko. Zenolako larritasuna da? Gazteuen artean gertatzen ari nolako larritasuna dauka, ze batzuk ez dute borroka tipiko bat izan zela Donostian gertatutakoa, eta beste batzuk eraso fascistatzat hartu dute, ez? Zuk non kokatzen duzu gertatzen dena? Bueno, guk ez dugu kokatzen larritasun bat dagoela, guk uste dugu nahita portaera bortitz batzuk bultzatu egin direla batzuen partetik eta hori larria da. Beste gauza da, plano ideologiko eta politiko orokorrago batean, talde hauen indarra eta presentzia oso mugatua dela eta egia da EH Bilduren radarrean horrelako taldeen portaera ez dagoela. EH Bildu da Euskal Herriko bigarren indar politikoa, gure asmoa da alternatiba bat eskaintzea herri honen gizarteari eta jendeak eskatzen dituen gaien inguruan ekarpen eta proposamen erakargarriak egitea. Dagoeneko bagara bigarren indarrea, asmoa daukagu lehenengoa izatea, udaletan bagara zinegotzea lehenengo indarra, eta pentsatzen dugu gaur egun gure gizarteak arazo oso larriak dituela, inflazioa, etxebizitza, enpleguaren egonkortasuna eta abar luze bat. Beraz, EH Bilduren lehentasun politikoa hor kokatzen da. Errespetatzen du, beste batzuk beste molde organizatiboak hartzea, kezkatzen gaitu, batzutan beste ideologiatik haratago, beste portaera batzuk onartezinak garatzen direnean, baina egia da gure radar politikoan, gure agenda politikoan eta gure lehentasunean jendearen beharra daude eta beste mailako politika bat badago. Eta utzi ez azkeneko galdera bat, leiho haue izteko, nolabait ere esaten dutelako sortu berariaz GKS-ren kontra ari dela. Akusazioen artean hori da, gure kontra ari da diote, ukatu egin duela ezker abertzale GKS, gura suntzitzeko asmoa duela, esfera publikotik atera nahi, alako intentzerik badu sortu zentzu horretan? Ni ez naz sorturen bozera maila, baina nire sensazioa da sorturen partetik partekatzen direla EH Bilduren hausnarketa hauek. Gure asmoak eta gure lanilduak oso bestelakoak dira, talde hau esaten duen moduan, ideologikoki zilegia da, ez da distantzia handia izan gure plantamenduekin, eta ia da, ez da logureak entzen diguna, horrelako taldeak existitzea, ezkerrean beti existitu dira talde txikiak, anistasun bat, anarkistak, komunistak, mota guztietakoak, eskubidea daukate, esker soberanista eta esker abertzaletik kanpo daude, eta ez da gure lehentasuna inolaz ere talde horiekin eztabaidetan sartzea eta are gutxiago horrelako kanpainak burutzea. Kritika zabalago atera dugu alor politikoa datorreta eta liskarreratik harago diotelako ikuspuntu komunista batetik Euskal Herria Bildu kasu honetan sozialdemokraten talde badela, alderdi sozialdemokrata badela eta klase politiko profesionala bihurtu dela. Honekin ze esango zenuke, ze izango zenuke? Bueno, nik esango nuke Euskal Herria Bildu lehen aipatut Euskal Herriko bigarren indar politikoa dela eta gazteen artean inkestek esatu duten moduan lehenengo indarra gero talde nabarmenagoarekin. Beraz, uste dugu Euskal Herria Bilduk egiten duela diskurso bat
bat gizartearen beharrekin konektatzen duena, eta egia da, lehen esaten doan moduan, dudarik gabe, diskurso horrek ez du mundu guztia azetu behar. Ezinezkoa da, gehiengo politiko bat artikulatzea gizarte konplexu batean, mundu guztia gustora utzita. Eta egia da, ezker muturrean dauden, hainbat sektorentzat, igual ez dela nahikoa, hori esaten nuen moduan zilegia da, uste gure apostua egokia dela, Euskal Herrian baudela baldintzak ezkerretik alternatiba sendo bat eraikitzeko eta alternatiba hori hegemonikoa bihurtzeko, beste batzuk nahiago dute, espazio politiko txikietan aritzea, euren autua da, eta esan nahi dut, dana berbideratu daitekela, elkarrizketa politiko normalizatu baten bidez, marra batzuk gurutzatzen dituzten arte, eta marra horiek dira, errespetu falta, iraina eta jarrera oldarkorra. Gaiz beste eginda, gaztez ari gara eta bi gaztekarren dituzke ona izan ere, Galder Barbadok eta Sarai Goitiak salatu dute, azken egun eta aste hauetan, azkena Sarai Goitia izan da, polizia jazarpena jasan izan dutela, kolaborazio eske edo eskaintzen ere joan izan zela polizia salatari lanak egiteko edo, konfidente lanak egiteko. Zer ari da gertatzen? Ohikoa da, gazte independentisten artean alako eskaintzak izatea poliziaren gandik etorri eta gazteak ala hartzea? Harrigarria bada ere, bai, eta kasu honetan salaketa publiko batetik lagunduta etorri da sensazio hori, edo aspaldi daukagu sensazio hori, eta gogoratu behar dugu duela gutxi sortu den polemika Pegasus sistemaren erabilpenagatik, beraz, esan behar dugu, Euskal Gatazkaren dimensio bortitza duela 10 urte gainditu zela, 10 urte gainditu zela, neurri handi batean, baina oraindik inertzia batzuk oso indartsua dira, eta, eramaten gaituzte ulertezinak termino demokratikoetan ulertezina diren hainbat egoeratara. Persona baten olako eskaintzat jasotzen duen persona baten zinegona, keska eta orduritasuna oso handia da, presioa jasotzea poliziaren partez, kolaborazioa edo salatari lan egiteko oso egoera desatsegina da, bortzan bota bada, eta uste dugu horrelako portaerak onartezina dira. Eta eskertzen dut galdera egin izana, baina uste dut zoritzarrez horrelako gauzalarriek gure gizartean ez dutela eduki beharko luketen oihartzuna eta erantzuna. Gure esku baldin badago hori konpontzea saiatuko gara, ez gaudelako pres onartzea, jaurdera politiko legal eta normalizatua garatu nahi duen persona batek horrelako egoera bati aurri behar izatea. Independentismoari zilegitasunak kendu nahi zaio, beste instantzia batzuetatik, Pegasus auzia horren adibide da, ezta? Hemen 16 politikari independentista Kataluniar, eta Euskal Herrian ere bai beste bi, zuen alderdian nintzen ere, Jon Iñarritu eta Arnaldotegi, espiatuak, zelatatuak izan dira. Espiatzen dena, zelatatzen dena, nolabait ere, legez kanpo dagoen zerbait, edo ala jarri nahi da, ikuspuntu horretatik behintza. Zilegitasunik badu Espainiar Estatuan demokrazian ikuspegitik kendu nahi zaio independentismoari? Zilegitasun politikoa eduki beharko luke eta legalidadeak ematen dien babesa ere bai. Gertatzen dena da, lehen aipatzen genituen estatuko aparatu batzuen aburuz, oraindik barne txaiaren kontzeptualizazioa beste parametro batzuei erantzuten diona. Baina kasu horretan gure galdera da nor kokatzen den logika demokratikotik eta legalidadeak kanpoan. Batzuk garatu alditugu proiektu politiko bat agerian, aldarrikatzen dugu, eta gure proiektu politikoa independentista da, dudari gabe, baina Estatu Espainolak ezartzen duen marko juridikoa errespetatzen dugu. Aldiz, beste batzuk, suposatzen da, marko hori errespetatua behartuta daudenak, eta marko hori defendatzera behartuta daudenak, markoa urratzen dute, eta konsiderazio politiko propio eta antidemokratikoen bidez, praktika batzuk martxan jartzen dituzte, beraz, uste dugu, horrek independentismo kontrako dinamika badela, onartezina dela eta salagarria dela noski. Aipatzen atarikoan, ez? Momentu honetan Gasteizen legebiltzarkide Casanova jauna, baina hemendik urte betera bestelako zeregin batzuetan ikusiko dugula, diputatu nagusi gaia izango delako, Bizkaiko batzar nagusietarako hautagaia, EH Bilduren hautagaia. Zerrenda buru izateko zuzara momentuz ez, mai politika aurkeztu duen bakarra, eta ez da besterik izango, beraz, pentsaliteko oinarri berretziko dutela zure hautagaitza hori. Legebiltzara utzi eta batzar nagusietara joan behar, eta aldaketa hori, alor personal batean? Alor personal batean erronka handi bada. Deno badakigu EH Bilduren egoera Bizkaian ez dela igual beste herrialde batzuetan daukana, Gipuzkoa edo beste batzuetan ere, hemen PNV oso indar handia dauka, PNV nahiko hegemonikoa da, PNVak ia bikoizten gaitu, eta nik uste dut erronka eder badaukagula Bizkaitik gauzak aldatzeko. Argi geneukan oso zaila dela Bizkaiko bizitza instituzionaletik
erreferenteak sortzea. Egia da, hauteskundeak pasata, plano komunikatibo batean, batzar nagusiak pasatzen dira bigarren edo hirugarren plano batera, eta pentsatzen genuen Bizkaian EH Bilduri aurpegi bat jarri behar bagenion, aurpegi horren ibilbide politikoa dagoeneko egina egon beharko zuela neurri batean, beste instituzio batean, eta, bueno... Marka ezagun bat aurkeztu behar zuela. Nola baita esatea, aurpegi ezaguna kanpotik ekarri behar genuela, eta gainera aurpegi horrek eduki behar zituela irizpide batzuk. EH Bildu Bizkaian oso indartsua da, ekialdeko zonaldetan, zonalde euskaldunetan, baina asko zaulago gara hirigunean, Bilbo handian, ezkerraldean, eta bar. Horregatik ezkerraldeko hautagai bat? Bueno, nik uste dut EH Bilduk retrato robot bat egin zuela, eta irudi horretan agertzen zena, nire antza handia bat zeukala, orduan ni gana jo zuten, eta nik benetan onartu nuen, gogo handiz, uste dudalako herri honetan indar korrelazioa aldatzeko ezinbestekoa dela Bizkaian EH Bildu jausi bat emotea, eta gaina uste dut gauza asko egin gabe daudela. Argi dago hori ez dela konponduko aurpegi batekin, pertsona batekin, lan talde bat izan beharko duela, urte batzuetako lana izango dela, perspektiba luze ertain luze batean lan egitera gatoz, eta uste dugu aukera handia dauzkaula. Azken finean, Bizkaian PNV-ren hegemonia ez delako normala, normaltza jotzen dugu, baina ez da normala, ez du konektatzen Bilbo handiko benetako errealitate soziologikoa eta politikoarekin, eta neurri batean saiatuko gare konpontzen hastea. Ez du konektatzen, baina 1,55 boto asmo dauka. Zerbait konektatuko du? Bai, konektatzen du hauteskundetan, baina uste dugu Bizkaiko populazioa PNV-ek egiten duen eskaintza politikotik ezkerrean kokatzen duela bere burua. Dagoela nolabaiteko distorsio bat, eta batzutan jendeak ez du beste alternatibarik ikusten, eta bueno, apostu bat egiten du PNV-ren gestio irudiaren alde, edo normaltasuna eta lasaitasun irudi horren alde, baina pentsatzen dugu Bilbo handi horretan, badagoela jende asko gustora autua egingo zuela, proiektu eskertiar baten alde, gertatzen da orain arte ez dutela ikusi proiektu eskertiar bideragarri bat. Hori eraikitzera gatoz, ez esaten nuen moduan pertsona bakar batekin, eta ez hauteskunde bakar batean, baina prozeso sendo batean, eta pentsatzen dugu gauzak aldatzen hasiko direla. Luzeko proiektu bat beraz, hautagaia badago, ez da ekialdeko, ezkerraldekoa da, orduelako, zuk esan didazuna Euskal Herria Bildu gazteko lekurik handiena, baina nondik hasi behar da lanean? Zer uste duzu lehenengo aldatu behar dela Bizkaian? Guk uste dugu, lehenengoa politikan modan dagoen kontzeptu batetik eta da kontakizuna, ez? Pentsatzen dugu, Bizkaia soziologikoki ezkertiartzat definitzen badu bere burua, eta holan da inkestetan, eta hauteslegoa beraiek aukeratzen duten alderdia baino ezkertiarrea baldin bada, horrek behartzen gaituela mapa politikoaren berrantolaketa bat bultzatzera, eta eskerrak uste dut pisu handiagoa eduki behar duela. Eta beste aldetik uste dugu gestio onaren mituaren atzean, PNV-ren gestio onaren mituaren atzean, badagoela mitu asko eta errealitate gutxi. Eta uste dugu, gero eta jende gehiago konstientea dela, hainbat urteetan onartu egin den berzioa ez dela hain erreala. Esan nahi duena da, mundu honetan transizio oso bortitzetan kokatzen ari garela plano ezberdin eta oso importanteetan, transizio ekologikoa, transizio digitala, mugikortasun transizioa, transizio demografikoak eta bar, eta pentsatzen dugu horri ezin zaiola aurregin inertzia zoietik edo gestio hutsetik, jarrera proaktiboak behar direra, lidergoak behar dira, eta gaiak identifikatzea eta neurri ausartekin erantzutea. Adibide xume bat jartzeagatik, mugikortasun paradigma aldatzen ari da, eta gaur egungo Bizkaiko aldundiaren erantzuna da errepideak egiten jarraitzea, zubi gehiago egitea, zementuarekin erantzuten dio mugikortasun berriei, mugikortasun beharrei, mundu guztian beste sistema batzuk, elektrifikazioaren bidez, mugikortasun publikoa, eta inkluso mugikortasun beharrak mugatzearen apostuarekin. Hau da, ikusten dugu agortuta dagoela gestioak eta gauzak egiteko modu bat Bizkaian, eta pensatzen dugu zerbait freskoagoa, zerbait ausartagoa, zerbait proaktiboagoa beharko dela. Eta zuk ezkerraldean nola ikusten duzu? Ze inon
industria astuna hartu duen leku bat izatetik eraldaketa sozial-ekonomiko handienetako bat izan duen eskualdeen artean, Bizkaia, baina Euskal Herrian ezkerraldea dago, 40 urtean asko aldatu da panorama, eta bertako paradigma ere bai, neurri zentzu zabalean, ezkerraldeak oreka hori orain nola bizi duzu ustez? Aldaketaren oreka hori? Ezkerraldea, eta jendeak asko hitz egiten duela ezkerraldea, neurri baten ere eskualde delako, baina beste aldetik uste dut oso eskualde esanguratsua dela herri honetan. Populazio aldetik EAeko amarren bat konzentratzen da hor, 250.000 persona, beraz, dimensioagatik ia herrialde bada. Eta praktikan herrialde ahaztua, edo zonalde ahaztua izan da. Industriaren erdigunea izatetik pasagara adierazle sozioekonomiko guztietan atzeko bagoian egotera. Eta horren arrazoia da, eredu ekonomiko baten desagerpena. Industria astuna desagerpena etorri zen, garai horretan rekonbertsio industrialaren leloa plazaratu ziguten, baina rekonbertsioaren ordez eduki genuen izan zena desindustrializazioa. Egia da, Euskal Herriko beste zonalde batzuetan, industria modernoagoa ezarri zela, baina ezkerraldea abandonatuta gelditu zen, eta gelditzen zitzaigun enpresa kopuru txikia, dira lehengo garaietako biziraun direnak. Baina ondorioa izan da, gizarte edo ehun produktiboa terziarizatuta gelditu dela, apostu politikoa izan dela, merkatalgune eta logistikaren aldekoa, eta horrek dakartzana da, kalitate bajuko enpleguak, prekarietatea, behin-behinekotasuna, soldata bajuagoak eta bar luze bat, eta jende asko egunero kotxe hartu edo tren hartu, metro hartu, eta ezkerraldetik beste tokitara lan egitera jutea. Horren aurrean gu rebelatzen gara, izan ere dagoeneko Euskal Herria Bildu prozesu bat martxan jarri du, ezkerraldea gara deitzen dugu prozesu hori, elkarrizketa ziklo bat ireki dugu ezkerraldeko eragile sozialekin, 200 talde ezberdinekin bilduko gara, eta hori amaitu ondoren egingo dugu plan estrategiko baten proposamena, gizartearekin partekatzeko eta ezkerraldea egoera benetan iraultzeko asmoarekin, eredu produktibo berritu batetik abiatuta, baina baita ere maila integral batean hirigintza, kultura eta ingurugiroa eta bar luze bat kontuta hartuta. Uste dugu horrelako esfortzua egin behar dela, instituzioek ez dute egin eta beste batzuk egin beharko ditugu. Bestelako enpresa batzuk, modernoagoak esango dugu, beste leku batzuetan daude, Zamudiora behiratzen badin badugu badira horren makina bat, baina azken aldian, eta zure gai da, legebiltzarrean gainera, enpresa horien errotzearen inguruan kezka handia ari da sortzen, eta errotzaz hitz egiten dugu hitz egin dezakegu Euskaltelei buruz, hitz egin dezakegu ITPri buruz, hitz egin dezakegu Gamesari buruz, 3x3 Zamudioko enpresa parken gainera egoitza daukatenak. Noiz arte da, azken aldian galdera, noiz arte egongo dira hemen errotuta, eta zer egin dezake hori guztia ekiditeko, hain enpresa handia direnean, beste munduko ia edozein lekutan lan egin dezaketenean, edo gure ingurutetik egoitzak endu ditzaketenean, horren inguruan zer egin liteke? Bai, batzutan jentea galdetzen du errotzea zer den, gauza abstraktoa edo simbolikoa balitz bezala, eta guk uste dugu errotzea eta erabakiguneak non dauden oso importantea dela. Enpresek erabaki batzuk hartzen dute segun non daukaten burua eta segun ze proiektua daukaten. Enpresaren zuzendaritzan irizpide merkantilista hutsak baldin badaude, orduan, lehentasunak ahalik eta diru gehien irabaztea dela, eta ez da kontutan hartzen herri batekiko lotura, herri batean inbertsioak egiteko beharra, edo lurralde bateko hornitzaile sare sendo bat edukitzea. Beraz, errotze galerak zuzenean ekartzen du enpleguaren galera eta inbertsioen galera. Hau da, ez da eztabaida abstraktu edo simbolikoa. Oso adierazgarria eta oso penagarria da, zuk aipatuzun prozesua azken urteotan, euskal enpresa batek hartzen duenean dimensio interesgarri bat, etortzen da kanpotik norbait eta erosten du. Eta hori ekidigarria da, ekiditu dezakegu eta ekiditzeko neurria jarri barren ditun. Bai gainean, aspaldi daramatzagu eskatzen jaurlaritzak aktibatzea inbertsio funts bat parte hartze batzuk hartzeko enpresa. Badago nahikoa dirurik horretarako benetan. Zenbat diru beharko litzateke Euskaltelen ITPren edo Gamesan errotzea bermatzeko bide horretatik alegia dirua sartu, diru publikoa sartu. 5 baten, 10 baten izan dira enpresa horietan. Izango kapitala daukaten enpresa. Aipatu dituzun hiru adibitan nahikoa izango zen saldu ez izanarekin.
ze enpresa horiek ez dira soilik euskal enpresak, eta diru publikoarekin sortutako enpresak, orduan, enpresa bat sortzen denean diru publikoarekin, enpresa horrek arrakasta daukanean eta dimensio bat hartzen duenean, logikoa ez dena da enpresa horretatik ateratzea. Eta enpresa haundi, industriala eta oso sendo Europa mailan badauzkate estatuaren edo beste administrazio publikoen parte hartzea, Volkswagen kasu, Renault kasu, ez gaude hitz egiten hemen gauza arraroetaz, baina Gamesa, Euskaltel, ITP eta beste enpresetan Jaurlaritzak hasieran zeukan parte hartzea mantendu izan balu, beste erabakitzeko gaitasuna edukiko zen barruko eboluzio horretan. Eta beste aldetik pentsatzen dugu funts publiko bat sortu behar dela, 100 milioi batzuk aktibatu daitezkela hortarako, hori ez da galtzen den dirua, Jaurlaritzak edo instituzio publiko batek inbertitzen duenean enpresa errentagarri batean mantentzen du ondare bat, kasu honetan, dirua bihurtzen da parte hartzea, baina horrek badauka balio bat, eta gainera retorno batzuk daude, dividenduak daude, orduan termino ekonomikoan inbertsio bada, eta ez da gastu bat. Eta beste aldetik uste dugu aktibatu daitezkela beste baliabide batzuk. Kutxabank azken urteotan egiten ari da kontrako norabidea. Hau da, enpresa gehiagoren parte hartzeak hartu ordez daukana saltzen ari da. Egia da, Europar legediak bankari behartzen ditu hainbat desinbertsio egiteko, baina uste dugu Kutxabank eramaten ari dela prozesu hori legeak agintzen duenetik haratago. Eta pentsatzen du Kutxabankek paper bat jokatu dezake, eta justu ikusi dugu Euskaltelen kasuan kontrakoa egin duela. Eta baita ere, mahai gainean jarri dugu, EPSV-ak, entitate horiek funts oso garrantzitsuak kontrolatzen dute, eta bere kapitalaren zati bat, ez haundi bat, baina zati txiki bat, milaka milioi batzuk izan daiteke, bideratu daitekela, akordio eta elkarrizketa prozesu baten bidez, euskal enpresen errotzea bermatzeko. Beraz, gu herri txiki bagara, eta, liga batzuk ez dira gure ligak, baina enpresa ertaina handiak eukitzeko gaitasuna badaukagu, retenitzeko ere bai, eta errotzea bermatzeko ere bai, baina hortarako nozki, egon behar da, hori egitearen beharra, eta lidergoa Jaurlaritzari dagokio. Gobernua ez badagai, bere funts propio aktibatzeko, nekez interlokuzio aktibatuko du beste eragile batzuk aktibatzeko. Casanova jauna, nik aspaldi honetan hemen esertzezareten guztioi gauza bat galdetzen dizuet, inflazioarekin kezkatuta eta eroste ahalmena nola ari zaigun guztioi ere jeisten, eta gure eroste ahalmena erabat erasan da dagoen honetan, gasolina botatzera joaten garen bakoitzan ikusi besterik ez dago zema kostatzen zaigun depositoa betetzea, eta supermerkatura joaten garen eta jakiak erosten ditugunean. Nola eguneratu behar dira soldatak? Ze errexena izan liteke denontzat, ez KPIan eraberako iguera bat, baina gero mundu guzti esku altxatzen azten da, eta esaten du horrek inflazioa areagotu dezake, horrek lehiakortasuna txikitu dezake enpresetan, horrek kezka asko sortzen da, ezta? Sindikatuen posizioa normalean KPIan arabera igotzen, baina noraino igo litezke soldatak benta, zein da zure diagnostikoa? Guk uste dugu soldatek eutxi behar diotula erosmen ahalmenari. Nola artikulatzen den hori eta zenbat denboratan eta zenbat aurten eta zenbat atorren urtean hori definitzea alderdi sozialei dagokie, patronalari eta sindikatuei negoziazio kolektiboaren bidez. Baina gure irizpide orokorra dudari gabe da erosmen ahalmena ez galtzea. Azken urteotan langileok erosmen ahalmen handia galdu dugulago. Eta gero, beti egon daitezke salbuespenak, beti egon daitezke sektore batzuk egoera delikatuetan daudena, beti egon daitezke enpresa batzuk likidezia arazoa dauzkatela aurre egiteko horrelako egoera bati. Nik badakit sindikatuak zentzuzko posizioak hartzen dituztela eta horrelako salbuespenak onartzen dituztela, baina irizpide orokorra hori izan behar duela. Bien bitartean ikusten badugu enpresa handiek sekulako irabaziak metatzen ari direla, inoizko etekin errekorrak dauzkatela, oso mingarria da azken urteotan bizitza kalitatea eta erosmen ahalmena duen langileriari esatea, ezin dutela ezer egin, ez? Guk neurriak proposatu ditugu, guk eskatu dugu baita ere soldata minimo propio bat bultzatzeko alderdien arteko, alderdi ez dut alderdi politikoa, alderdi sozialen artean, sindikatuak, patronal eta gobernuan artean akordio bat egitea hemengo soldata minimoa, hemengo errealitate sozioekonomikoari erantzuteko, hori posiblea da egitea, uko egin diote, gun neurri ezberdinak planteatu dugu inflazio kolpe honi aurre egiteko, zoik soldata planetan, eta laguntza zuzenen bidez, azken adibidea eman aldizut, pasaden astean Alemanian egon nintzen azoka batean, industria azoka batean, eta hor mundu guztia komentatzen ari zen, gobernuak dirua emoteaz aparte, txek energetiko bat emoteaz aparte gasaren igoera konpensatzeko, jarri duela gobernuak bono bat, garraio publiko guztia 9 eurotan mugari gabe erabili ahal izateko.
Guk proposatu genuen hori Ukrainiako gerraren ondori sozioekonomikoi aurre egiteko pleno monografikoan, eta uko egin zion hemengo Jaurlaritzari, baina horrelako neurri ausartak dira benetan jendeari egoera arintzeko baliogarriak izango zaizkionak, baina esan behar dugu lehengo krisiak kateatzen ari garela, azkenengo krisia da Ukraina eta energiaren inguruan sortu zaiguna, eta ondino ikusten dugu gobernu bat ematen duela ez dela enteratzen jendearen egoera larriaz. Hemen herri hontan badago jendea eskerra ja udara heltzen ari dela, baina badago jendea ezin duela piztu berogailua, eta badago jendea erosketak egiteakoan, janari erosterakoan kalkuloak gero eta zorrotzagoak egin behar dituena. Horren aurrean zer gertatuko ez baliz bezala instituzio publikoetatik oso gutxi egiten ari da, zerbait gehiago. Estatu zentraletik, zuk aipatu duzu gasolinaena, baina hemengo Jaurlaritzaren partetik normaltasuna egon baliz bezala. Aipatu nahi nizuke bestalde legebiltzarrean atzo egon zen, eztabaida edo bat bitartekoen lanpostuen egonkortzaren inguruan, interinoen lanpostuen egonkortzaren inguruan, Euskararen gaia edo eskakizun ateratzelako beste behin ere, ez? Bakigu zenbat lanpostu izango diren, baina lanpostu horietara nola iritsi o nor iritsiko den merituen arabera eta merituen konputuan hizkuntzaren aldagaia beste behin ere mai gainean dago, ez? Elkarrekin Podemosek eskatzen du malgutasun handiagoz aritzeko, bestela arriskua dagoela, hor dagoen esperientzia bat, hainbat langileen esperientzia galtzekoa hizkuntza kontu bategatik, ez? Baina beste sentsazio bat ere badago, ez? Aspaldiko eztabaidetara ote gatozen kontu honekin. Erdibidea bilatuko da, oraingo ereduari utzi behar zaio, argi dago hizkuntza eskakizuna zeintzuren eta ez taldatu behar zer egin behar da gai honekin. Orokorrean ere esan behar dugu, hezkuntza arloan zerbait aldatu behar bada, izango da euskarari errestasun gehiago emoteko eta euskararen presentzia are gehiago bermatzeko, oraindik ez dagoelako bermatuta. Abia puntu da, herri hontan norbaitek arazoak baldin baditu bere hezkuntzan bizitzeko euskalduno garela. Ez dago erdaldunik, arazoa dituenik, edo gaztelaz hitz egiten duenik, arazoa dituena bere bizitza gazteleraz eramateko. Eta administrazioekin komunikatzeko, eta bar. Euskaldunok bai. Euskaldunok euskaraz bizitzea jinkana bada, momentu batean lortzen duzu, beste momentu batean ez, lehiatia baten aurrean erderara pasa behar duzu, beste momentu batean beldurra ematen dizu ez ote den azerretuko zure interlokutorea euskeraz hitz egiten baduzu, eta bar. Eta hori da konpondu egin behar dena. Kasu honetan, administrazioan profilak batzu definituta, eta orain plantillak egonkortu nahi denean, eskatzen dena da, aurretik ezagunak ziren profil horiek betetzea kontutan hartzen badugu gainera, egonkortasun prozesu hori egongo dela, dagoeneko lan hori garatzen ari den pertsona batzuei begira, eta urte batzuk eman dituztenak plaza horretan jakinda euskera inoiz izango zela eskakizun bat, uste dugu ezin dela... Eta ez da bai dau behin eta berriz? Gu beti izaten dugu, hemen benetan euskera inmersio sistema bat edukiko agenu hezkuntzan aspalditik arazoiek ez zila existituko. Opositori guztiek, normalean, euskaldunak izango ziren, eskolarizazio arotik, baina batzuk, hori ekiditu nahi izan dute, euskararen inguruan berriro, behin eta berriro, polemika horiek elikatzeko. Uste du, badagoela herri honetan jende asko oraindik euskaraz hitz egiten ez duena, eta batzuk, hori baliatu nahi dute, politika egiteko dagoeneko eta aspaldi itxita dauden hainbat eztabaida berriro irekitzeko, suposatzen dut, pertsona batzuen kezka baliatzeko, aukera politikoak indartzeko, ez? Baina guk argi daukagu euskaren inguruko akordioak hor daudela, ez dira ez dugu atzera egingo eta modifikazioak aurrera begira izango direla egitekotan. Azkenengo galdera bat, Atristain kasua, Xaberri Atristainen kasua egin nahi dizut izan ere Europako giza eskubideen auzitegiak, Estrasburgoko auzitegiak esan zuen inkomunikazio aldian eta konfiantzazko abokaturik gabe egindako deklarazio horiek baliogabeak zirela eta bermerik gabe egindako epaiketa bat zenez Atristainek aske beharko lukeela. Baina Espainiako auzitegi gorenak azkenean esan zuen bazirela bestelako froga batzuk bere autoinkulpazioa zarago delituetan jarreko luketenak, delitu gile jarreko luketenak, eta horregatik berriz ere kartzelara itzuli behar izan du, ez? Beraz, Estrasburgok esandakoa bermerik gabeko prozesu bat, eta auzitegi gorenaren arteko talka hor dago. Gai honek, hau, dotrina izatetik, izan ziteken hartatik, orain, ia ezer ezean gelditu dela dirudi, ez? Dotrina juridiko izan ziteken hartatik, ia ezer ezean gelditu dela dirudi. Ze bide egin lezakela uste duzu gai honek?
Bueno, lehenengo zetaen esan behar dugu oso larria dela alde batetik Europako epaitegiek esan zuten eta beste aldetik Estatu Espainoleko epaitegien erantzuna. Larria da Europak esan zuena, agerian utzi zuelako Estatu Espainolean giza eskubidea sistematikoki bortxatuak izan direla urtetan zehar eta poliziak milaka pertsonari aplikatu dion protokoloa berez ez dela legala. Hortik aparte, protokolo horrenpean gauzatu egin diren tratu txarrak eta torturak, baina berez protokolo bera ere da giza eskubideekin batera ezina deklaratua izan dena. Eta beste aldetik, Espainiako justiziaren partetik berriro ikusi dugu azken boladan gero eta ohikoa bihurtzen ari den praktika bat, da guk egiten dugu sormenatik edo kreatibitatetik abiatutako irakurketa bat, beste mailako epaitegiek esaten dutena saiesteko, ikusi dugu nola presoei lehen aldian luzatu egin zaizkie zigorrak gero Europak bertan bera utzi zituen hainbat teknika erabiltzen, baina Estatu Espainolak, da kasu honetan sektore juridiko horiek egiten dena da denbora irabaztea, gaina itzuli ezina den denbora, porque jendeari kentzen zaio askatasun denbora eta hori ez da itzultzen. Eta beraz ikusten dugu sektoreik ondino mendekuan instalatuta daudela eta legea forzatzeko eta goiko tribunalen aginduak desobeditzeko prest daudela, Estatu Espainolean justizian gotortuta daudela, gure ustez, printzipio demokratikoak barneatuta ez dauzkaten sektore sendo asko. Bukatzeko Casanova jauna, etxeko lana ere bai, bihar gurean Lidia Miliba izango duzko Jaurlaritzaren gizarte politiketarako sailburu ordea, eta rentzako galdera bat eskatuko izat. Guk uste dugu gizarte politikek gero eta garrantzia handi hartzen ari dela gure gizartean, zaintzaren kontzeptua gero eta ohikoa delako, gure gizartean aurrera goaz batazbesteko adinean, eta ikusi dugu adibidez orain pandemia garaian, ze importantea den, gizarte zerbitzu fuerteak egotea, hasten ari diren beharrak azetzeko ez. Ikusten dugu gurean, aldiz, pixkat erdoilduta dagoela sistema eta sistema artikulatzen duen marko juridikoa, 2008ko lege badaukagu, eta azken urteotan lege hori garatu behar zuten dekretua behin eta berriro iragarri da, baina ez da gauzatu garapen hori, da beraz, galdera hortik joango zen, ez noiz garatuko dan, gizarte zerbitzuen legea garatuko duen, plan estrategikoa garatuko duen dekretua. Balaxe galdetuko dugu bihar hori Lide Amilibea Andreari. Iker Casanova, Duren legebiltzarkide estimatu da Euskal Telebistara etorrezan, nahi duzun arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. 10:12 minutu etortzeko Jaun Andreok, aurrera egingo dugu.